Inbestidura eztabaida honetako ondorietako bat argia da. Hautagaiak aurkakoa esan arren, ezin dautzagu gure konfiantza PP-ri eta Feijo jaunari emon. Gaur, zure alderdia eta geurearen artean, amildegi sakon bat dago. Eta zure hautagaitzaren aurkako botoa emongo dugu barrero. Asteazkenean, baino, arrazoi gehiagoz. Eta badinotzut be, ez zaitez kezkatu Eusko Alderdi Jeltzalea gaitik. Eta ez eiguzu ikasgairik emon Euskadi eta bere beharrei buruz. Zalantza barik, Euskadik ez dau behar zurea bezalako itzaldirik, ez da bidai lagun ultraizkundarrik ere.